Kaixo, ongi etorri Teknopolisera. 28. denboraldia izarrez inguratuta hasiko dugu. Guk ere zinea izango dugulako izpide lehen saio honetan. Bukatzear den Donostiako zinemaldiaren lekuko hartu. Eta zinea bera eta zinegintza izango dira protagonistak. Zinearen magia ez delako magia atzean zientzia eta teknologia daude. 7. artearen trikimailuak erakutsiko dizkizuegu orain. Has gaitezen! Argiak, kamerak, grabatzen. Esaldi ezagun horrekin hasten dira filmaketa gehienak, eta seguru Esfibin, Andoaingo zine eta bideoeskolan ia egunero erabiltzen dutela. 1986tik lanbide heziketako komunikazioa, irudia eta soinua ikasketak eskaintzen ditu zentro honek. Ta orduz geroztik, ikus-entzunezkoen munduko 3500 profesional baino gehiago trebatu dira bertan. Inigo Aizpuru Ayerbe ikastetxeko irakaslea eta zuzendari ordea da, eta eskola berezi honen txoko guztiak erakutsiko dizkigu. Kaixo, Inigo, normal hitz egin dezakegu, ezta? Bai, lasai. Oraindik ez dira hasi grabatzen, lasai, lasai on. Bueno, lanean harrapatu zaituztegu, grabatzen, lanean eta ikasten, ezta? Hori da. Ikasten duzu lana eginez. Hori da, bai. Hemen set txiki bat montatzen ari dira, elkarrizketa bat egiteko, ez? Hemen Andoaingo zine eta bideoeskola honetan irakasten duzuna da zinearen magiaren atzean dauden trukoak, ezta? Nola egiten diren truko? Teknologikoak, teknologia. Hori da, hemen ikasi behar dute, nola zinearen magiaren atzean dagoen kriston lana egitea, ez? Tekniko eta artistikoa, ez? Zenbat jende behar den, ez da? Bai, pelikula bat egiteko, jende pilo bat behar dezu. Eta dauzkagu produkzioko taldeak, zuzendari taldea, gero elektrikoak eta argazkitzaileak, soinu teknikariak, arte departamentukoak, eta gero jantzi eta makillajekoa arduradunak. Eta gero editoreak, koloristak, postprodukzioko taldea, jende pilo bat behar dugu. Asko, segi eta segi, ez da? Bai. Gertatu da azkeneko urteetan profesionalizaziorantzko joera bat, ez da? Geroz eta profesional zehatzagoak eta espezializatuagoak behar ditu industriak, eta hori zuek hemen formatzen dituzu, ez da? Bai, hori da. Teknologia oso azkar joaten da eta ikasleak ikasi behar dute nola funtzionatzen duen material guzti hori, ez? Bueno, Inigo, hemen atzean kamerak jarri dituzue. Kamerarik gabe ez dago magiarik. Ez dago zinerik, ez da? Hori da. Hemen dazkagu filman grabatzen duten kamerak eta digital kamerak ere, bai. Zarrenetik berrienera, ez da? Hori da.
Hori, ikusten duen hori da Arriflex, izen mitikoa, zinean, hori ez da digitala. Ez, analogikoa da eta kamera oso ezaguna da, ez? Eta gaur egun erabiltzen dira kamera analogikoak zinema profesionala egiteko? Bai, badaude, proiektu artistiko batzuk filman grabatzen duten kamera erabiltzen direla oraindik, ez? Badago Euforia seria filman grabatzen duten kamerarekin grabatu dute, ez? Estilo eta tekstura berezi bat emateko. Hori zuzendariaren erabakia izaten da. Bai, zuzendaria eta argazkitzailea ere, bai, ez? Argazki zuzendariak ere, eman nahi dio testura edo berezi hori, ez da? Horiek funtzionatzen dute zeluloidarekin, esango dugu, ez da? Zinta luze horiekin, argazki segida horrekin, ez da? Eta digitalak, zeroak eta batak. Ez da, informazioa. Zer esan nahi du horrek? Lana azkarrago egin dezakezula kalitate oso onarekin, ez? Hori egiten du ere bai, edozein pertsona erosi dezakela nahiko merkea eta bere historioa kontatu dezakela, ez? Eta hori oso interesgarria da, ez? Optika, ze aurrerapen izan da optikaren munduan edo objektiboen munduan? Bai, objektiboak oso garrantzitsuak dira pelikulari tono bat eta irudi berezia emateko, ez? Eta gero dauzkagu anamorfikoak edo esferikoak. Zer esan nahi du horrek, anamorfiko, esferiko? Anamorfikoa irudia pixkat zabaltzen du eta distorsio berezi bat ematen dio irudiari, ez? Eta esferikoak irudi naturalagoa lortzen dute, ez? Lente anamorfikoak oso garrantzitsuak izan dira zinemaren bilakaeran. 20. mendearen hasieran asmatu ziren, erabilera militar eta optikoetarako. Zinemak 50ko hamarkadan egin zituen bere, telebistaren mehatxuari aurre egin behar izan zion garaian. Ikusleak erakarri asmoz, Hollywoodeko estudio handiak formatu panoramiko berrien bila hasi ziren, eta lente anamorfikoak erabiliz, CinemaScope sistema sortu zuten. Grabatu, 35 mm estandarretan grabatzen zen, baina lente berezi horiek formatu zabalagoa lortzen zuten. Izan ere lente anamorfikoak irudi panoramikoa horizontalki konprimitzen du, formatu karratuago batean sardadin, eta gero deskonprimatu egiten du proiektatzean edo editatzean. Formatu honek ez du irudirik galtzen. Dagoeneko zinema munduan hainoikoak diren bi banda beltz gehitzen dira pantailaren goi eta behe aldean. Helburua formatu panoramikoa errespetatzea. Eta emaitza, esperientzia ikusgarri eta murgiltzaileagoa. Kloroformoa arnastu eta berehala lokartzen zara? Ez. Suspense eta intrigazko pelikula askotan elementu klasiko baten da, kloroformotan bustitako zapia. Helburu jakin bat izan ohi du gainera, biktima bapatean lokarraraztea. Errekurso narratibo gisa oso ona eta eraginkorra da, baina errealitatea bestelakoa da. Kloroformoa triklorometano izenez ere ezaguna den konposatu kimikoa da. Likido koloregabea da, lurrunkorra eta usain gozo bereizgarria duena. Historikoki anestesiko gisa erabili izan da, baina erabilera asko murriztu da. Toxikoa dela frogatu zenetik. Konposatu likido hau arnasteak zorabioa, nekea eta buruko mina eragiten ditu. Anestesiatu ere anestesiatu zaitzake, baina horretarako gutxienez 5 minutuz arnastu behar da. Hortaz, kloroformaren berehalakotasun hori zineko elementu klasiko batez ezik mitoa dela ere esan dezakegu, zentzurik literalenean. Zinerik ere, ezin da egin argirik gabe, ilunpetan, iluntasunan ezin da zinea gauzatu. Nola izan da, evoluzioa? Hemen daukagu foko zaharragoak eta... Handi hori, ez pentsatzen handi eta astun hori. Hori da.
Entre los dos. Eso es. Ai, ai, ai. Fuerte zaude, Baina oso astunak dira eta bero pila bat ematen dute, ez? Eta orain, LED teknologiarekin... LED teknologia iritsi da. Bai, hori da, eta kontrolatu dezakegu intentsitatea eta koloreak fokotik bertatik edo mobiletik edo tablet batekin, ez? Aplikazio batekin. Hori da. Foko hau baino handiagoa da, eta ere potenteagoa, intentsitate gehiago daka, eta hemen intentsitatea kontrolatu dezakegu hemendik eta koloreak ere bai, ez? Argiaren berotasuna. Hori da, hemen dakagu beroagoa edo hotzagoa, urdinagoa, ez? Hori sensazioa aldatzen du, ez? Zer esango zen dirake, argiaren tonway, koloreari buruz? Argia oso garrantzitsua da eta plano baten tonoa aldatu dezake, ez? Espejo mágico, dime una cosa, ¿quién es en este reino? Ez da berdina, pertsona batekin argi gogorra erabiltzea edo argi leun bat erabiltzea. Hori sensazioa aldatzen du, ez? Narratiban laguntzen du argiak, ez da? Beste bitxikeria bat ez da, ikusten duzue, zu beltzez etorri zara, nimen koloretsu, baina normalen teknikariak beltzez joaten dira. Horrek argiarekin duzer ikusi ez da? Beti beltzez jun behar geha, argia ez errebotatzeko eta aktoreak ez kontaminatzeko, ez? Kontxo. Hala ere, zinea ez da filmak eta bakarrik ez da, lortzen dituzuen irudi hori gero sukaldera eraman behar dira, ez da? Errodaje bukatzen denean lan pila bat gehatzen da eta hemen hori ikasten dugu, ez? Hemen dakagu soinu grabaketak egiteko aretoak, gero edizio, soinua eta irudia editatzeko eta postprodukziatzeko, eta hori ikasleak ikasi behar dute ere bai, ez? Garrantzitsua. Karmele, Kirmen Uriberen Elkarrekin esnatzeko ordua liburuan oinarritutako filma da. Urresti Letamendi familia bizkaitarraren iesa, erbestea eta itzulera kontatzen ditu. Asier Altuna zine zuzendariaren 7. lan luzea da, eta aurtengo Donostiako nazioarteko zinemaldian estreinatu berri da. Joan den mendeko 30ko eta 40ko hamarkadetan kokatua, Ondarroan hasi eta Caracas edota gerragiroko Paris agertzen dira filmean. Pelikula hau izanik garaikoa, 1957tik 50. hamarkadara arte kokatua dago garai horretan, orduan, erronka izanik handixagoa izan dela, ez? Lokalizazio ezberdinak, garaikoa, gerra tartian, posgerra, Ongi etorri guten narratzaile asko. Ibilbide handi eta oparoko zuzendaria da Asier Altuna. Horren erakusgarri, aurten zinemira saria jaso izana, Telmo Esnal zuzendariarekin batera. Elkarrekin ekin zioten film luzeen ibilbideari duela 20 urte, Aupa Etxebeste filmarekin. Super 16an grabatu zuten orduan, orain dena digitala da. Materiala montaje gelan dago segituan, eta hori interesantia da, imaginatu zinean grabatzen genuen garaian, laboratorioa bidaltzezan, egun batzuk pasatzezian, edo igual urrengo egunean zeukazu material hori ikusteko, ez? Batzutan, igual dago pertsona bat rodajean deitzen dana, dela grabatzen nahi dana jasotzen daban pertsona eta hori almazenatzen material horri eskatu lehiketzu, juntatu lehikezu bi plano hauek aberra ondo eskontzen daben. Txintxua Films etxeak ekoitzia, Karmele filmak denboran eta espazioan bidaia proposatzen du, eta horrek erronka teknologiko handia ekarri die. Filmaketaz gain, aurrelanketa eta postprodukzio luzea izan ditu. Azken horretan eta pelikularen muntaian aritu da Laurent Dufresne endaiarra. El reto con Karmele al final es una película. Karmelek erronka asko izan ditu. Izan ere, Caracasen dirotutako filma da. Frantzian ere bai garaiko filma da. Mundu horiek guztiak irudikatzeko efektu berezietan asko oinarritu behar izan dugu. Para recrear, ¿no? Esos mundos. Usted déjeme a mí la llave que ya me encargaré yo de cerrar.
Istorioari eta aktoreen lanari eman nahi izan dio garrantzia Asier Altunak, baina filmak efektu berezi eta bisual ugari ditu. Ez dira begibistakoak eta oharkabean pasa daitezke ikuslearentzat, baina istorioa ulertzeko ezinbestekoak dira. Agertu eta desagertzen diren eraikinak. Eiffel dorrea irudian txertatzea. VFX gisa ezagutzen diren zinemako efektu bisual digitalek, besteak beste, ordenagailuz sortutako irudiak edo konposizio digitaleko teknologiak erabiltzen dituzte. Efektu horiek postprodukzioan gehitzen dira, filmatutakoaren gainean irudi berriak sortuz, kenduz edo manipulatuz. Aspaldiko garai horiek hobeto irudikatu eta girotzeko, kolorearen erabilera eta trataera ere ezinbesteko trikimailuak dira. Hemen lan handia egonda, batez ere nik uste garaiak eta lekuak bereizteko. Adibidez, filman ageri den Caracaseko garaia garai zoriontsua da. Mundu argitsua, berotasunez betea. Euskal Herriko garaia aldiz, gerra eta gerraoste garaia da. Gogorragoa, mundu hotzagoa da, grisagoa, bakartiagoa, isilagoa ere bai. Oindala ja, 5 urtetik hona ero, jaia eramaten da pelikula egin baino lehen lantzen daia zel look eukiko daban. Eta bagenkidun ondarrun hasieran ze kolore eukiko zeban pelikulak, gero Parisen ze kolore. Orduan, rodatzerak orduan, zuia ikusten dozuna pantailan, ja dago ikutua. Iaia bukatzen da izaten kenduta matriz txiki batzuk, bukaerako koloria. Karmele filmaren arduradunek diote, zeluloidearen garaietatik aro digitalera teknologiak aurrerapen handiak izan dituela. Efektu bisualetan ere adimen artifizialak iraultza ekarri du, baina hala ere filmaren atzean artisau lana dago. Eta teknologiaren aro honetan, zinearen muina artea da beti izan den bezala. Batzuetan gure lana misterio bat da. Produkzio zuzendariarekin hitz egiten nuen horretaz. Batzuetan ez dakigu gauzak zergatik okertzen diren eta zergatik ez diren ondo ateratzen. Eta beste batzuetan aldiz gauza komplikatuagoak ziruditenak lehenengoan ondo ateratzen dira. Azkenian efekto digital batek fondoak eta gauza asko makillatu dezazke, baina lehen planoan dagoena zuk egin behar duzu. Estena hori montatu egin behar da. Da pixkate lanketa zaila zeren inbiadazu irudikatu, ikusten ez dozun zerbait, ez? Baina, bueno, intuizioak funtzionatzen du. Inigo, gaur egungo zinearen aurrerapena ulertzeko, garai batean nola egiten zen ulertu behar da, ez da? Eta toki egokira ekarri gaituzu. Bai, uste du hori oso garrantzitsua dela, eta hau moviola bat da. Moviola? Bai, eta hemen pelikula guztiak editatzen ziren, eta hemen zegoen pertsona bat filma mozten eta itxatzen eta oso eskuzlana zen, ez? Eskuz egiten ikaslek flipatu egingo dute, ez da? Bai, nik uste dut baietz. Bai, eta hemen makina hauekin atzeraka eta aurreraka bota dezakezu eta irudia eta soinua sinkronizatuta ikusi dezakezu. Eta hori izan zen pauso oso handia, ez? Garai batean, zeluloidea zena gaur egun odeian dago, ez da lehen aipatu ditugun zerbak eta batak. Bai, errodaje bukatzen dezunean, brutoak odeian edo serbidoretan gorde dezakezu, zuzendaria eta produktoreak ikusteko, eta gero fisikoki ordenagailuan editatu dezakezu, ez? Fotogramaz fotograma, dokumental honek Lokiz mendilerroko azken ikazkinen bizitza erakusten du. Montxo Armendarizek filmatu zuen 1991 urtean.
Orduan ezagutu zuen Anastasio Otxoa, Tasioren protagonista inspiratuko zuen ikazkina. Euskadiko filmategiak 2 filmak batera proiektatu nahi zituen saio berezi batean, eta horrela bihurtu zen Nafarroako ikazkinak bertan zaharberritu duten lehenengo zinta. Pelikula bat zaharberritzerakoan lehenengo gauza da material guztiak jaso eta aztertu jakiteko zeintzuk diren egoera hoberenean daudenak. Gu hemen kopia bat geneukan, haustura pare bat zituela eta rolloaren hasieran eta bukaeran marrak. Material guztien artean, hoberena zen hemen filmategian geneukan kopia hori. Bueno, pelikulak guk beti esaten dugu umeak bezala direla. Gu gaztetxoa garenean oso lerdenak eta oso lirainak izaten gera. Eta pelikulak laborategietatik ateratzen zirenean oso txundigarriak, oso marrarik gabekoak, gorriak oso gorriak dira, beltzak oso beltza dira. Baina denborarekin eta proiektoreetatik eta zineetatik pasa ondoren, marratxoak egiten zaizkie, koloreak denborarekin emulsio kimiko bat denez, partikula kimiko guzti horiek beraien artean aktuatzen hasten dira eta ez dira normalean hobera joaten pelikulak. Dokumentalak 27 minutu irauten du. 300 metroko zinta bat da eta lata erraldoi honetan gordetzen da. 3 hilabete behar izan dituzte irudiak digitalizatzeko eta zaharberritzeko. Lehenengo pausoa eskuz garbitzea izan da. Kopia hori proiektatua zen. Orduan marra batzuk zituen, lotura batzuk zelokin eginak zituen, orduan lotura horiek berritu genituen, zeren zeloa urteekin ondatu iten da. Orduan burbujatak ateatzen dira, kola ateatzen da loturatik eta zekindu iten du materiala. Orduan hori garbiketa bat egiten da alkohol isopropilikoarekin, katx guzti horiek kendu ahal izateko, ez? Zikinkeria guztia kenduta, filma eskanerrera eramaten da fotograma bakoitzaren irudi bana lortzeko. Filmategiak 2023 urtean erosi zuen Spin RS izeneko puntako gailu hau. 13,5 kako bereizmena du, hau da, eskaneatutako irudiaren alderik luzeenean 13.500 pixel atzemateko gai da. Horri esker, irudiaren ñabardurarik txikiena ere bistaratu daiteke, eta hori oso lagungarria da filmak artxibatzeko eta zaharberritzeko. Eskanerretik kopia digital bat ateratzen da, 0 eta 1etan adierazitako 1000 pixel. Hauek jada ez dira lata batean gordeko, nas batean baizik, sarera konektatutako biltegi virtual batean. Zaharberritze digitalari ekiteko ordua da. Zer egiten dugu, lehenbiziko pausoa estabilidadea landu. Zergatik, zeren zu nahi badezu hemengo akats bat zuzendu, hurrengo fotograma leku berdinean egon behar du. Mugituta baldin badago ez dezu aurkituko. Lehenbizik, estabilidadea. Horren ondoren, marrak, zikinkeriak, filtros berdinak daude, batzuk manualak, beste batzuk direla inteligentzia artifiziala asko daukan programa da, eta daude herramienta pilo bat. Euskadiko filmategiaren artxiboan, zinemaren hastapenetatik gaur egunera arteko filmak gordetzen dituzte. Benetako harribitxiak dituzte hemen, Le Chevalier Mister filmaren kopia koloreztatu hau esaterako. Filmategiaren eginkizuna, euskal zinea kontserbatzea da eta areto komertzialetan proiektatzen diren film guztiak gordetzen dituzte. Baita, gure historia eta kultura dokumentatzen lagunduko diguten grabaketa amateurrak ere. Zinta analogikoak, temperatura eta hezetasun kontrolatua duten 4 gela hauetan gordetzen dituzte. Filmak etorkizunerako kontserbatzea funtseskoa da, adibidez, zaharberritze lan bat egiteko, ez? Edo hemendik 200 urteko euskal herritarrek jakin dezaten duela 300 urte zer egiten zen zinean. Filmak zaharberritzea artisau lana da.
teknikoa eta sortzailea aldi berean. Jatorrizko filma eta haren testu ingurua ondo ezagutzea ezinbestekoa da. Bestela, itsasoko jendea izeneko zinta honekin gertatutakoa errepikatu daiteke. Donostian filmatu zuten, baina Bartzelonan zaharberritu, eta itsasoaren eta zeruaren koloreek mediterraneokoak dirudite kantaurikoak baino gehiago. Nafarroako ikazkinen kasuan, Montxo Armendariz beraren begirada izan dute bidelagun. Orain irrikaz nago hurrengoa zen izango den, eta noiz izango dugun enbeste denbora eskaintzeko filma bat zaharberritzeko, porque benetan da gusto bat, ikustea garbia, txukuna, berriz bizitza bueltatzen, ez? Bueno, zinean nola egiten zen ikusi dugu, nola egiten den ikasi dugu, baina etorkizunean nola egingo den ere irakasten diezue ikaslei, ez da? Adibidez, non gaude orain? Bai, etorkizuna hemen dago eta hemen daukagu motion capture edo mugimendua atzemateko sistema bat. Eta bolatxo hauetan dago trukoa, kasu honetan, ez da, truko teknologikoa. Eta pelikula mota hauek sistema hauekin grabatzen dira, ez? Nola funtzionatzen du? Bai, hemen platoan dauzkagu kamera batzuk, bale? Bat. 6 kamera uste daudela. Bai. Eta hemen aktoreak bolatxoekin jantzita, kamera horiek mugimendua grabatzen dute, eta gero pertsonal digital bati ematen diozu mugimendu hori. Eta hau? Hau da kalibratzeko sistema, ez? Eta honekin aktorea nun mugituko da esango diogu sistemari. Beraz, mundu erreala eta mundu digital imaginario bateko zubia da leku hau, ez da? Hori da, orduan aurpegiko eta gorputzko mugimenduak oso errealistak dira, ez? Hau, garai batean iraultza izan zen, gaur egun oso ohikoa da, ez da, normala. Ikusten dugu pelikula pila bat sistema hauek erabiltzen dutela, ez? Hemen ikasleek ikasi egiten dute, honek nola funtzionatzen. Hori ikasi behar dute. Eta horratzen duguna da kroma bat. Hori da, garai batean hori ere iraultza izan zen, gaur egun supernormala. Baina bada beste teknologia bat, ez da, kromaren ordez erabiltzen ari dena, eta zabaltzen ari dena, ez da? Eta da? Set virtualak. Hori da, plato bat set pantalla beteta, eta pantalla horietan ikusten duzu set virtual bat, ez? Ordenagailuan eginda. Eta orduan, aktorea erantzun dezake estimuloei, ez? Lehen bakarrik ikusten zuen pantalla berde bat, eta orain LED pantailetan ikusten dugu edozen gauza eta erantzun dezake. Eta orain eszenan sartzen ari den beste teknologia bat, adimen artifiziala, ez da? Bai, guk asko erabiltzen dugu, lana azkarrago egitea laguntzen digu, eta irudiak editatzeko eta subtituloak egiteko azkarrago egin dezakezu. Erreminta gisa erabiltzen duzu, ez da? Baina ez dugu ahaztu behar, pelikula hon bat egiteko pertsonen lana eta kreatibitatea behar degula, ez? Gure begirada. Hori da, oso garrantzitsua da. Bueno, Iñigo, eskerrik asko, zinearen truko batzuk esango dugu erakusteagatik, guztiak ez ditugu erakutsiko eta eskerrik asko, berriz ere, aio. Aio. Bukatu dugu 28. denboraldiaren lehenengo saioa. Hauek dira lantzen ari garen gaietako batzuen irudiak, baina aurtengo berrikuntza nagusia teknologikoa izango da. Euskaraz entzungo ditugu, beste hizkuntza batzuetako hiztunak, euren ahots propioan oinarritutako ahots sintetikoekin gainera. Eluiarrek garatu duen Euskal Herriko lehen bikoizketa automatikoko plataforma erabiliko dugu horretarako. Gaurko saioan adibidez egin dugu.
final es una película que ocurre en Caracas. Al final es una película que... Caracasen girotutako filma da, Frantzian ere bai. Garaiko filma da. Mundu horiek guztiak irudikatzen. Hemendik aurrera ikur hau ikusten duzuenean, ahots hori sintetikoa dela esan nahi du. Teknopolisen erabiliko dugun teknologia berritzailea da, bikoizketa automatikoa egitea ahalbidetzen duen teknologia bat da, eta bertan daukagun nobedadetako bat da ahotsa imitatzeko aukera ematen duela. Ahotsa imitatzeak zer esan nahi du? Jatorrizko ahotsaren antzekoa den beste ahots bat sortzen dela, eta guk nahi dugun testua ahoz esateko aukera ematen duela. Orain arte itsuak izan gara. Ez dugu ikusi erabiltzen duten baliabide hidrikoaren erdia. Adibidez, analisi isotopikoak egiten ditugu ikusteko arrainak itsasora joan ziren ala burgezatan geratu ziren. Ez, hau ere ez da magia, teknologia da. Aditu, hizketa ezagutzailearen plataforman txertatu dute baliabide berri hau, eta denen eskura izango da hemendik aurrera. Orain arte aditu ezaguna da transkribapenak eta azpitituluak egiteko aukera ematen zuelako, baita horiek itzultzeko aukera ere. Gaur egun funtzionalitate bat gehitu diogu eta funtzionalitate horrekin lortu duguna da bikoizketa automatikoa egiteko aukera. Alegia orain arte testu hutsera pasatzen genuen edukia, nolabait, eta gaur egun bikoizketa ere egin dezakegu bertan. Ikusentzunezko produktu irisgarriak, komunikazio aukera berriak, makinen eta pertsonen arteko ahots bidezko elkarrekintza. Aukeraz betetako mundu baten ateak zabaltzen ari dira ahotsaren teknologia berriak. Datorren astera arte, agur!